Bideotan azaltuko dizuet zelan deskargatu Screencast-O-Matic aplikazioa. Vale? Sartzen zari Screencast-O-Matic atzera joaz. Bai? Screencast-O-Matic idazten duzue, sartzen zari hemen. Eta hemen klikatuz, aukera daukazue, hemendik, deskargatzen da, ejecutable bat. Artxibo txikitxu bat, klikatuz SBS instalatu barik, martxan jartzen da, bai? Edo, hemen, beko aldian, bai, offline egin aizeteko, instalatu alduzue, eta hemendik, deskargatuta artxibo bat, instalatzeko ordenagailua. Vale? Nik hori egin daukat, ze egunen batean ez badago konexorik ba, online egin beharrean, zuzenean ametik egiten duzu, eta hori harina hori egiten dira gauza guzti. Vale? Baina, bebai, honeaz, bai, deskarratzen da ejecutable bat, hemen agertuko da ejecutablea, bai? Gorretzen duzuen edo lekuan, eta gero klikatuz zabaltzen da aplikazioa.